Epaiketak amaitu ditu gaur asteartea, asteagoaz egongo zizkigun beste. Iruñeko gazteluaren arrastoa kontserbatu egingo direla ziurtatu du Joseba Xiron alkateak. Alfonso Carlosen errektoreak iragarri du 7 gradu berri eskainiko dituela 2019-2020 eta ez du baztertu 2 urte barru nupen medikuntza eskaintzea. Nafarroako parlamentuak ez du onartu EAEko estatusa baldintzatzeko saiorik. UPNek eta PPek nahi dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako estatutu berriak Nafarroa ez aipatzea. Nafarroako parlamentuak onartu egin du PPek aurkeztutako adierazpen bat eta haren jazarpena pairatu duten enpresaburuei elkartasuna helarazteko. Diputatuen kongresuan huts egiteagatik barkamena eskatu du UPNeko Inigo Ayik. Gazteei bideratutako etxebizitzak sortuko dituzte konpainia kaleko eraikinean. Euskarazko umore zikloa berriz ere gurean, irrizikloak Nafarroako antzerki eskola irriz beteko du asteazkenero, hurrengo otsailaren 21 hasi eta 6 astez. Albisteekin hasteko Iruñeko gazteluaren arrastoa kontserbatu egingo direla ziurtatu du Joseba Xiron Iruñeko alkateak. Joseba Xiron Iruñeko alkateak ziurtatu duenez, Gaztelu plazari izena ematen dion 14. mendeko gazteluaren arrastoak aurkitu izana oso berri ona da eta horiek kontsurbatuko direla bermatuta dago. Atzo goizean gaztelua agertu den tokia bisitatzen izan zen Iruñeko alkatea. Etxe bat zaharberritzeko lanetan gaztelu baten 4 horretako baten hondarrak aurkitu dituzte eta Luis Leutin erregearena dela uste dute plazari izena ematen dion bera hain zuzen ere. Xironen esanetan albiste oso ona da aurkitutako gaztelua plazari izena ematen diona delako Gaztelu plazan eraiki zen lehenbizikoa. Hiriko gaztelurik zaharrena dela dio Xironek 14. mendeko Nafarrik eraikitakoa. Iruñeko alkate izateaz gain historialaria ere badenak azaldu duenez, gazteluaren arrastoak publiko orokorrari zabalik egotean nahiko luke, hala eta guztiz ere ekimen pribatua izaki ikusteke dago zer gertatuko den. Dena den, Xironen iritziz, albiste ona da gazteluaren arrastoak ikusgai hartzeko obraren sustatzaileek erakutsi duten asmoa. Bestalde, aurkikuntzaren berri izan ostean, Iruñeko udalak lana gelditu ditu. Hezkuntzan Alfonso Carlosen errektoreak iragarri du 7 gradu eskainiko direla 2019-2020 eta ez du baztertu Nafarroako unibertsitate publikoan 2 urte barru medikuntza eskaintzea. Nafarroako unibertsitate publikoak gradu eskaintza handituko du datozen 2 urteetan. 2019-2020ko ikasturterako 7 gradu berri izango dituela jakinarazi zuen atzo Alfonso Carlosen errektoreak. Eskaintza hori datorren ikasturtean handitzen hasiko da eta hurrengoan ere are gehiago zabalduko da. Medikuntza ez dago ikasketa berri horien artean, baina Carlosenak ez du baztertu 2 urte barru prest egongo denik. Horretarako lanean ari direla berretsi du, baina ohartarazi du prozesua luzea izan daitekela. 18 gradu dauzka egun Nafarroako unibertsitate publikoak. Unibertsitatea jaio zenetik ez du eskaintza berritu. Beraz, Carlosenaren uste 7 gradu horiek jauzi kualitatibo bat ekarriko dute. Datorren ikasturtean 4 gradu berri eskainiko dituzte bioteknologia, zientziak, datuen zientzia eta ingeniaritza biomekanikoa. 2019-2020ko ikasturtean berriz beste 3, psikologia, historia eta ondarea eta nazioarteko harremanak eta lankidetza. Horrez gain, egungo ingeniaritza ikasketetan espezializazio berri bat egongo da, marketinga industria ikuspegitik. Datorren ikasturtean eskainiko dituzten ikasgaien tramitazioa aurreratuta dagoela azaldu du Carlosenak. Aneka kalitatea ebaluatzeko eta ziurtatzeko Espainiako agentziak oniritzia eman die eta 2 pauso falta zaizkio. Unibertsitateen kontseiluak behin betiko oniritzia ematea eta Nafarroako gobernuaren baimena jasotzea. Lehen pausoa aste honetan gerta daitekela iragarri du eta ez du uste Nafarroako gobernuak arazori jarriko duenik. Medikuntza ordea kasu berezia dela aitortu du Nupeko errektoreak. Gradua sortzeko eta ikasketen kalitatea bermatzeko unibertsitate barruan ez ezik kanpoan lan egin behar dela azaldu du. Kanpoko eragileekin egindako tramitazioak atzeratu dezakete prozesua batez ere medikuntza graduaren gaineko arreta handiago delako.
Zazpi graduek 300 ikasle berri erakarriko dituztela aurreikusi du Carlosenak. Horri erantzuteko azpiegiturak egokitu beharko dituztela azaldu du. Datorren ikasturtean hasiko dituzte ikasgelen eraikina handitzeko lanak. Medikuntza eskainiz gero logikotzat jo du, gradua ospitalekunetik gertu eskaintzea, baina ez du zehaztu non, azpiegiturez ere gobernuarekin hitz egin behar delako. Nafarroako parlamentuak ez du onartu EAeko estatusa baldintzatuko duen saiori. UPNek eta PPek nahi dute Araba, Bizkaiako eta Gipuzkoako estatutu berriak Nafarroa ez aipatzea. Eusko Legebiltzarreko autogobernu lantaldeak landuko duen estatus politiko juridikoan esku hartzeko saioa oker irten zaie UPNeri eta PPri. Legebiltzarreko taldeek joan den astean aurkeztu zituzten beren proposamenak lantalde horretan eta modu batera edo bestera PPek ez beste guztiek egin diote aipamena Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak Nafarroarekin eta Lapurdi, Nafarroa behera eta Zuberoarekin izan beharreko harremanari. Hori horrela, bi taldek adierazpen instituzional bat egiteko proposamenak aurkeztu zituzten atzo Nafarroako parlamentuko maile eta bozeramaien batzordean, Nafarroako errealitate instituzionala errespetatzeko eta Nafarroa Euskal Autonomia Erkidegoko balizko estatutu berrian agertzea arbuiatzeko. Bozeramaileen batzordeak bi proposamenak baztertu zituen. PPrena da EAeko estatutuan Nafarroa agertzearen aurkako adierazpen proposamena eta EAJren testua jarri du jomugan. Izan ere, arbuio hori azaltzeaz gain, PPren asmoa zen batetik parlamentuak EAJri exigitzea proposamena berehala erretiratzeko eta Nafarroako presidentak rol horretan jardutea eta EAJri proposamena erretiratzeko eskatzea foru erkidegoaren errealitatean sartzen delako. EAJak joan den astean aurkeztutako testuaren arabera, estatutu berriak adierazi behar du besteak beste Euskal Herria berezko identitatea duen herria dela eta gaur egun politikoki artikulatuta dagoela eta 3 esparru instituzionaletan bereizita. Euskaldiko Autonomia Erkidegoa, Nafarroako Foru Erkidegoa eta Iparraldeko mankomunitateak kudeatutako lurraldea. Gainera, EAJren txostenak dioenez, euskara kultura propioak eta komunitate politiko beraren partaidetza sentipenak osatzen dute beste faktore batzuekin batera euskal nortasun nazionala. PPren asmoaren aurka bozkatu zuten, geroa bai EH Bilduk Ahalduguk eta Ezkerrak eta alde berriz UPNek eta PPek. PSN abstenitu egin zen. UPNek berriz galdegin zuen parlamentuak eska dezala Nafarroako errealitate instituzionala errespetatzeko eta bazter dezala euskara erabiltza bereizitako nortasun nazionala osatzeko elementu gisa. Gobernua babesten duen laukoak proposamena baztertu zuen eta alde agertu ziren UPN, PSN eta PP. Hedabideen aurrean Javier Espartza UPNeko bozeramaileak esan zuen PPek EAJren botoak behar dituela Espainiako aurrekontuak aurrera ateratzeko, baina ohartarazi zuen ezin dela beste kontu politikorik baldintzatu aurrekontuak onartzeko. Koldo Martínez geroa baiko bozeramaileak ordea euskara fobia izatea egotzi zion UPNeri eta gogorarazi alderdi guztiak libre direla beren ideia politikoak babesteko. Adolfo Araez EH Bilduko eledunaren hitzetan Nafarroako herritarrek gai izan behar dute erabakitzeko zein harreman izan nahi duten beste euskal lurraldeekin naiz Madrilekin. Carlos Couso Ahaldugikoak lekuz kanpokotzat jo zituen UPNren eta PPren egitasmoak. Antzera mintzatu zen Jose Miguel Nuin Ezkerrako ere, iritzita gogoeta hori Nafarroako parlamentura erabatea zentzugabea dela. Eta parlamentua jarraituz, parlamentuak berak onartu egin du PPek aurkeztutako adierazpen bat etaren jazarpena pairatu duten enpresaburuei elkartasuna helarazteko. Nafarroako parlamentuak onartu egin du PPek aurkeztutako adierazpen bat etaren jazarpena pairatu duten enpresaburuei elkartasuna helarazteko. Adierazpen horretan proposatzen da Nafarroako gobernuak omenaldia egin diez zaiela enpresaburuei haien onespen eta parte hartzarekin. EH Bildu ez beste talde politiko guztien babesarekin onartu dute adierazpena. EH Bildu abstenitu eginda uste dutelako enpresaburuena errealitate mingarria izanik ere biktima guztien sufrikarioarekin batera landu beharko litzatekeela. UPNeko bozeramaile Javier Espartzak kritikatu egin du EH Bilduren jarrera eta esan du ez dela normala.
Beste adierazpen bat ere proposatu du PPek, baina hori ez dute onartu. Adierazpen horretan PPek eskatzen zuen otsailaren 11 terrorismoaren biktimen eta indarrez erbesteratuen eguna izandatzea eta ezker abertzaleari gizateriaren kontrako krimenak eta genozidioa egin izana leporatzen zion. Nafarroako gobernu osatzen duten indarrak adierazpen horren kontra azaldu dira. Ezkerrako Jose Miguel Nuinek esan du astakeria iruditzen zaiola ezker abertzaleari genozidioa eta garbitketa etnikoa leporatzea, eta alduguko Carlos Couso ere ez da bat etorri akusazio horrekin. Geroa baiko ordezkari Koldo Martinezek PPri leporatu dio aintzatez hartzea terrorismoaren biktimen Espainiako elkarte nagusiaren iritzia eta galdetu dio zenbat diren indarrez erbesteratuak. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, diputatuen kongresuan huts egiteagatik barkamena eskatu du UPNeko Inigo Ayik. Joan den astean atera zen argitara, diputatuen artean Ayik zela huts egite gehien zuena. Ordezkari publiko gisara norbait mindu badut nire lana ez betetzeagatik barkamena eskatu nahi dut. Horixe esan du Inigo Ayik UPNeko diputatuak, UPNeko afiliatueri, UPNeko botua ematen dietenei eta bere betebeharretan huts egin izana sentitzen duen guztiari zuzendu zaie Ayik. Legealdi honetan huts egindako parlamentuko saioetan kasuen erdietan bere alabaren jaiotzagatik izan dela nabarmendu du, etxean laguntzeko prestutasuna izan duelako eta benetako kontziliazioan sinesten duelako. Gainerako huts egiteak Madrilen jasotako formazio ikastaro batzuetan parte hartzen ari zelako izan dela argitu du. Parte hartu ez duen botazioetan ez zuela Nafarroa eragin ere nabarmendu nahi izan du, ez da Nafarren interesei ere, ez da Espainiari zegokion erabaki garrantzitsurik galarazi edo kaltetu ere. Bere akatsa onartzen duela esan du Ayik eta arduraz jokatuko duela esan du. Hala, diputatuen kongresuko letradunari bere huts egiteen berri emanen dio eta bere familiari dagokion zaintzagatik ez beste kasuetako saiotako dirua itzuliko duela esan du. Gazteei bideratutako etxebizitzak egingo dituzte konpainia kaleko eraikinean. Nasubinsaren eraikina da konpainia kaleko 3. dagoena, duela hilabete batzuk gazte batzuek okupatu zuten eraikina da, ondoren Kaparrosoko etxebizitza okupatzera jo zutenak. Orain eraberritu eginen dute eraikina eta gazteentzako alokairua sustatuko dute. 4 izanen dira guztira etxebizitzak eta momentuz proiektu idazten ari dira. Eraberritze lana Rufino Bruguera eta Javier Jabat arkitektuei esleitu diete. Arkeologikoki egoera zein den aztertzen ari dira eta igogailuan non kokatuko litzateken aztertzen. 4 izanen dira beraz, eraikiko dituzten etxebizitzak, horietako bat duplesa izanen da eta etxabea merkateritza gunerako bideratuko da. Euskarazko umore zikloa berriz ere gurean irrizikloak Nafarroko antzerki eskola irriz beteko du asteazkenero, otsailaren 21 hasi eta 6 astez. Irrizikloa berriz ere hasiko da helduden astetik aurrera, otsailaren 21 hasi eta martxoaren 27 amaituko da. Asteazkenetan izanen dira antzezlanak, 2 izan ezik, otsailaren 23 ostiralarekin ekitaldi bat izanen da Kondestableren aretoan eta martxoaren 27 beste bat ere Kondestablen bertan. Otsailaren 21 hasiko da Ni alazu antzezlanarekin. Joseba Usabiagak eta Iñaki Santonek eskainiko dute. Musikari baten papera hartuko du bietako batek eta besteak musikak erotutako pertsonaren papera. Otsailaren 23an Barri Barrez izeneko aktorea izanen da protagonista. Irakaslea da, idazlea, bakarrizketan aritzen dena, irlandarra, euskaraz hitz egiten duena, musikaria eta abeslaria ere bai, From Cork to Cortezubi izeneko obra eskainiko du. Otsailaren 28an Mikel Martinez eta Irati Agirreazkuenagak Biba Boy eskainiko dute. Martxoaren 7an Txamago izanen da Inpernutik natorren artista bat naiz ni izeneko magia ikuskizun eskainiko du. Martxoaren 14an bertsoak eta bakarrizketak izanen dira Beatriz Egizabal eta Ana Labakaren eskutik erradikalak gara ikuskizunean. Martxoaren 21an Itzia Saenz de Ojer sexigentziak askatu antzezlana eskainiko du. Ainhoa Juaniz ere igoko da holtza gainera, Pantxika Lamur nik ere beharko hanko ikuskizunarekin. Martxoaren 27an Txalo Produkzioak etxeko saltxak aurkeztuko du. Ikuskizun guztietarako sarrerak eskuragarri daude jada
€3 gainera, bono bat eskura daiteke saio guztiak ikusi ahal izateko €13. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikusten. Zeroa oso lainotsu egongo da eta noiz behinka prezipitazioa egingo du. Goizean baliteke elurra pixko bat egitea oraindik orduak pasala, elurkotak gora egingo du eta arratsaldearen hasieran 1000 metro inguruan kokatuko da. Mendebaldeko haizea ibiliko da, temperatura maksimoak nahikoa igoko dira. Asteazkenean zeroa oso lainotsu edo estalita egongo da eta euria egingo du batez ere egunaren erdiko orduetan. Mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura minimoak nabarmen edo asko igo eta maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Otsaiak 13 gaur astearteak goazen egunak utzizkigun albisten errepaso egitera titularrekin. Iruñeko gazteluaren arrastoa kontserbatu egingo direla ziurtatu du Joseba Xiron alkateak. Alfonso Carlosen errektoreak iragarri du 7 gradu berri eskainiko dituela 2019-2020 eta ez du baztertu 2 urte barru nupen medikuntza eskaintzea. Nafarroako parlamentuak ez du onartu EAEko estatusa baldintzatzeko saiorik. UPNek eta PPek nahi dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako estatutu berriak Nafarroa ez aipatzea. Nafarroako parlamentuak onartu egin du PPek aurkeztutako adierazpen bat eta haren jazarpena pairatu duten enpresaburuei elkartasuna helarazteko. Diputatuen kongresuan huts egiteagatik barkamena eskatu du UPNeko Inigo Ayik. Gazteei bideratutako etxebizitzak sortuko dituzte konpainia kaleko eraikinean. Euskarazko umore zikloa berriz ere gurean, irrizikloak Nafarroako antzerki eskola irriz beteko du asteazkenero, hurrengo otsailaren 21 hasi eta 6 astez. Eta besterik ez gaurkoz, mila esker zuen arretagatik eta astearte Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.